Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo, Ismael Jague izango dugu Alaitz Institutuko ikasleen Enplan Nerabe izeneko musikalari buruz hitz egiteko. Ondoren, Patxo Telleria izango dugu Ai gure Joaneteak izeneko ikuskizunari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1610ean, Hondarribiko prozesuan 4 emakume deserrira zigortu zituzten sorginkeria egotzita. 13 urteko 2 neskatok salatu zituztela eta Hondarribiko agintariek atxilotu egin zituzten Ines Agaxen, Maria Agarro, Maria Etxegarai eta Maria Ilarra. Herrian biziarren, kanpotarrak ziren laurak, eta beren aurkako salaketan garaiko sorginen inguruko usteak baizik ez zituzten jaso. Gaztetxo gehiago batu ziren beren aurkako salaketara, kontakizun makabroekin. Familien arteko gorroto eta fantasia perbertsoak zeuden salaketen atzean. Maria Ilarrak, azkenean, presiopean sorginkeria aitortu zuen. Udal autoritateek inkisizioari laguntza eskatu eta hauek gaiari garrantzi gehiegi eman gabe, emakume haiek deserrira zigortu zituzten. Euskal Herrian, dokumentatuta dagoen inkisizioaren lehen esekuzioetatik 1329, azkenera 1610, 200 eta 323 pertsona hil zituzten, denak legez, gehienak emakumeak. 1924ko egun berean, Nestor Basterretxea jaio zen Bermeon. Gudako aurra izan zen eta Alsina ontzian Argentinen erbesteratu zen. 1952an Madrilera joan zen eta urte hartan Arantzazuko Basilikako murala egiteko lehiaketa irabazi zuen. 60ko hamarkadan, gaur abangoardia taldea eratu zuen beste hainbat artistarekin batera. Eskulturan, zeramikan, argazkilaritzan, diseinu industrialean eta zinemagintzan aritu zen. 10 lur luzemetraia Donostiako zinemaldian estreinatu zuen. Eta zentsura frankistarekin arazoak izan zituen. Erreferentzia abertzaleak zirela tarteko. Bere lanik ezagunenetako bat Eusko Legebiltzarreko bilkura aretoaren buru den eskultura da. 2004an hil zen Hondarribian. Basterretxearen bizitzan sakontzeko, Hondarribian hil zen, ez da hi. 1931ko maiatzaren 6an, kanakiarrak giza zoo batean ikusgai jarri zituzten Parisen. Nazioarteko erakusketa kolonialaren parte zen, Europako potentzia kolonialak sustatzeko eta azarora arte egon zen irekita. Kolonietatik engainatuta eramandako herritar basati horiek frantziar zibilizatuak entretenitu behar izan zituzten. Kanak herritar horiek etengabeko humilazioak pairatu behar izan zituzten. Bizi baldintza negargarrietan zeuzkaten bitartean. Horren erakusle, hainbat kanakiar hil egin zirela Parisen ziren bitartean. 37 urteren ondoren, Parisen bertan, 78ko maiatzeko lehen istiluak hasi ziren. Langabezia gora eta soldatak behera zihoazela, Sorbonako ikasleak mobilizatu ziren, Vietnamgo gerraren aurkako ekintzengatik Nanterren atxilotu zituzten ikasleen askatasuna eskatzeko. Unibertsitatearen disiplina batzordean deklaratzera zihoazela, ikasleek manifestazioa egin zuten eta poliziak bortxaz erantzun zuen. Elkartasuna herrialde osoan zabaldu zen hurrengo egunetan, eta ikasleei langile mugimendua batu zitzaien. Urte betera, 1979an, Deustuko Unibertsitateko ikasleek boikota egin zioten Ameriketako Estatu Batuen armadako musika bandari. Ikasleek Vietnamekiko elkartasun oihuekin eten zuten kontzertua, eta militarrak musika emankizuna etetera behartu zituzten. Yankiak kanpora ere oihukatu zuten bertaratuek. Frankok Estatu Batuekin 53an sinatutako itunaren ondorioz, 4 base estatuatuar ezarri zituzten Espainiako estatuan. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Maiatzaren 6an, asteazkena, Iturramako zibiboxean baita ere, ikusi, entzun, txalo egin. Marcel Barrenaren El 47 filma. Doan, baina aurrez izena eman da. Egun berean, emozioen kudeaketa. Hitzaldia. Kontemplaziozko bizitza, emozio ondagarrien aterpe. Arrosadiako zibiboxean 7:00 Ostiralean, bisita gidatua, bigarren zabalguneak eta etxe merkeak. Goizeko 11:00 hasiko da entzierroaren monumentutik. Izena aldez aurretik eman behar da, 2 eurotan.
Larun batean murgiltze esperientzia magikoa, 3 elementu Pompeloko zibiboxean. Eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 5etan eta 7etan gazteleraz izango da. Eguerdiko ordu batean eta arratsaldeko 6etan eta 8etan euskaraz. Sarrera 3 euroko izango da. Azkenik, maiatzaren 10ean igandeko musikak. Navarra Queer Chorusek kontzertua izango du Kondestable zibiboxean, eguerdiko 12etan, sarrera librearekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak apirila enplegu errekor berri batekin itxi du, eta 2008az geroztiko langabezia tasarik baxuenarekin. Lehenengo puntuan, gizarte segurantzak 318.782 kide ditu, eta hilabete batean 2.248 lanpostu berri sortu dira. Bigarrenean, industria suspertzen ari da eta langabezia 833 pertsonara jaitsi da. Argazki nagusian, Sarasate pasealekua eta ondoko kaleak berregokitzeko lanen jarraipen arkeologikoak hainbat aztarna historiko aurkitu ditu. Honen titularrean, Sarasate pasealekuaren aztarna historikoak azaleratzen ari dira. Goian, horiz, Realak Victor Muñoz Osasunan jarraitzea nahi du. Bestetik, Jose Merce eta Maite Martin, Flamenco on Fireko izarrak. Eskuineko berrietan, Europar Batasuna historiako energia krisirik larriena jasaten ari da. Azpian, politika munduak garaiko etxea goraipatu du bere agurrean. Ondoren, ia 700 pertsona daude beren mendekotasun beharrak ebaluatzeko zain Nafarroan. Jarraian, hezkuntzak 2 gela gehiago izateko asmoa du eskola publikoan eta 14 gutxiago eskola pribatuan. Azkenik, egoitzen hitzarmenak 22ko igoera eta plaza gehiago sortzea dauka. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Auzitegi bat sendabiba eraikuntza proiektua ikertzen ari da dagoeneko, eta Altzorriz auzitegi nagusira bidali du. Aztertu da sozialistaren apartamentua berritu zuen enpresa berarentzat banatu ziren. Irudi nagusian, Santiago de la Txantrea abesbatzako kideak, Madurgako ofrenda San Fermini jota jozutenak, Javier Leoz parrokoarekin batera, santuaren irudiaren aurrean. Honen titularrean, Mende erdiko jota San Fermini. Joaquin Madurgaren santuaren omenezko konposizioa La Eskalera mezan izan zen, bere 50. urte hurrenean. Eskuineko berrian, Bruselako hartarazi du energia krisia izan daitekeela larriena. Beheko berrietan, legezkotasun zalantzazko gainkotxu batek 8 milioiko onura ekarriko zion Belate enpresa mistoari. Ondoan, UPNek Jimeno gezurtu du, bere proposamenak ez du esan nahi aurre erregistro prozesua errepikatu behar denik. Goiko berrietan, erreklamazioak bera bizikleta zerbitzua delata. Ondoan, Flamenco on Firek orain du programa. Azkenik, antabirusa daraman itxasontzia Kanaria ruarteetara doa. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburu nagusiak. Erreferente, lider eta lagun gisa oroitu dute Carlos Garaikoetxea Iruñan. Ordezkaritza politiko zabala elkartu da frankismo osteko lehen jaurlaritzako lehendakariaren belatokian. Bigarrenean, Pradalesek adierazpen instituzionala irakurri du ajuriaenean. Lehen mailako figura politiko bat galdu dugu. Matematiketako proba, frantsesez eginarazi nahi diete sehaskako ikaslei, baina ez dute asmorik agindu hori obeditzeko. Euskaraz ikasten dugu eta euskaraz pasatu nahi ditugu azterketak. Irudian, ikasleek atzo Baionan egin zuten prentsaurrekoa. Honen titularrean, ez dute amore emango, euskaraz egingo dute Baxoako azterketa. Eskuineko berrietan, kontseiluak 3 zutabetan banatuko du Euskaltzaleon martxa. Ondoren, Serie A, B, Manuel Intxausti, Lourdes Eusko aurretxea. Jarraian, landunen kopuruak marka utzi du apirilan Hego Euskal Herrian. Beheko irudian, Tamara Jage Confebask enpresari elkarteko presidenteak dio, bajen protokoloak eta jarraipenak mozorroztu behar dira. Goiko berrian, atletikek baieztatu egin du, Edin Terzik izango da entrenatzailea datorren denboraldian. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Aitortza orokorra Garaikoetxeari bere agurrean.
Gizarteko hainbat sektoretako ordezkari politiko eta instituzionalek errespetua adierazi zioten Iruñean lehendakariari, eta aho batez azpimarratu zuten haren garrantzia. Hil eta kapera gaur egingo da Ajuria Enea jauregian. Argazki nagusian, Yermak eszenatokitik pantaila handira jauzi egiten du. Leioako Arte Ederren Fakultatea atzo improvisatutako filmaketa plato bihurtu zen, non kamarez, tripodez eta mikrofonoez errutina akademiko hautsi zuten, ikasleen gozamenerako, beren apunteak eman eta Lara Izagirreren zuzendaritzapean jarri baitziren. Eskuinean, analisia Iñaki Iriondo. Zutik dagoela erakutsi nahi du EAJak Durangon. Behean, Etxepareko ikaslegoak baxoa euskaraz egingo du. Azkenik, Atletikek Edin Terziken fitxaketa baieztatu du. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Miren Ustarroz, Esteilas. Hezkuntza publikoarekiko lehia desleial bat suposatuko du UPNren lege proposamenak. Esteilas sindikatua kalera aterako da UPNren legea publikoarekin kaltea. Esteilas sindikatua kalera aterako da UPNren legea publikoaren kaltea, nork babesten du hezkuntza publikoa, goiburuarekin. Hezkuntza departamentua planteatzen ari den ikasgela itxiera salatu eta hezkuntza publikoaren alde egonkortasuna eta ratio jaitsierak eskatuko dituzte. Eskuineko berrietan, goian, tombola muntatzen hasi dira Baluarteko plazan. 60 egun baino ez dira falta Iruñean eztanda egin dezan jaiak. Maiatzaren azken asteburuarekin zabaltzen ditu ateak urtero Caritasek antolatzen duen tombolak. 2026an ere asmo hori du, eta Sarasateko lanak direla eta Baluarten jarriko dute aurtengo zozketagunea. Hasi dira muntaketa lanetan. Behan, Iban Jimenez, kazetaritza zerbitzu publiko izan dadin lan egiten ari da Nazioarteko Federazioa. Eren egun hasi zen Parisen kazetarien nazioarteko kongresua. 32. kongresua da, eta 78 herrialdetako partaideak elkartzen ari da. Kazetarien Federazioaren 100. urteurrena ere bada, eta bide horri begira jarriko dira etorkizuna ere mintzatzeko. Kazetaritza eta sindikalismo borrokalari baten aldeko mezuak helarazten ari dira. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Ismael, zer moduz? Ongi, mila esker, gonbiteagatik. Plazer bat zuen izatea, jakinik, zerri buruz hitz egingo dugu, baita ere. Konta eguzu, Ismaelzuk hobeto azalduko ezulako, nortzuk zeraten eta nortzuk egingo duten antzerki hau, edo musikal hau, edo mesez, Ismael, azaldu guzu. Gu Baraineindik gatoz, Alaitz institutuko ikasle eta irakasleak gara, eta, hor, Alaitzen badaukagu musika eta arte eszenikoko batxilergo bat, urtero, kurtsoan zehar egiten dugu musikal bat prestatu, eta hori izango da guk burlatan egingo duguna larun bat honetan. Okerrez banago, musikalaren izena en plan nerabe, deitzen da. Hori da. Zer da, musikal hori zerri buruz hitz egiten du, edo zertaz ba? Urtero ikasleen artean eta erabakitzen dugu zeren inguruan egin nahi dugun musikala, eta aurten nerabezaroari buruz egitea erabaki dute. Eta ordan, hortaz joango da, ez? Pixkat nerabeen unibertso horren inguruan joango da ikuskizuna, eta izenburua hortik atera dugu, ez? Beraiek nola hitz egiten duten ze hizkera mota daukaten eta bat, izenburua hortik doa, ez? En plan nerabe. Musikal hau norbaiti zehazki zuzenduta dago, eta datorren horrek zer ikusiko du? Dago zuzenduta batez ere
nerabei, bueno, barenenen egin genuen pasaren 24an, eta nerabe asko etorri ziren ikustera, baita familiak ere. Eta nik uste denek jaso zutela nolabait mezuren bat, ez? Bueno, hitz egiten da gauza askoren inguruan, nerabezaroaren garai horretan gertatzen diren hainbat gertakizunen inguruan, eta orduan, bueno, bertan ere familiak daude, eta bakit batzuk mezuren bat jaso zutela, ikusita beraiek eta familiak nola eragiten duen baitaren nerabezaroan. Eta bestetik, bueno, da nerabe guztiek bizitzen ari diren prozesu ezberdinei buruz hitz egiten duen musikala, eta orduan nolabait identifikatuta sentitzen dute ere bere burua horretan. Sinopsian hartzen dira hitz pila bat, horien artean alkola, irudia, identitatea, aldaketa, festa. Badago gairen bat, naiz eta nerabezare bakoitza ezberdina izan, badago gairen bat bereziki jorratzen dena musikal honetan? Baitu, sortze prozesua izan zen eskatu nien ikaslei nerabezaroaren inguruko hitzak esatea, ez? Eta sinopsia pixkat hortik dator. Hitz horiek pilatu genituen talde ezberdinetan eta sketch ezberdinak sortu genituen, eta sketch bakoitzak jorratzen du gai konkretu bat. Orduan daukagu etorkizunari buruzko kezkari buruz sketch bat, familiari buruz beste bat, irudia eta intseguritatei buruzko beste bat, ardurak, da garai bat non ardurak hartzen hasten diren eta batzutan pixkat galduta ikusten dute bere burua, eta pixkat denetarik jorratzen dugu sare sozialik izan dute badaukate nolabiteko garrantzia sketch hauetako askotan. Eta, pixkat nik uste ukitu ditugula adar guztiak. Zuk, Ismael, nerabezaro izan da, baita ere erantzun dezakezu, eta zure ikasleekin hitz egindakagatik zer da nerabezaroaren gauzarik onena, zein da alderik onena? Bueno, begira, kuriosu izan da, zen, beraiei galdetutan, baukate, hauek baituzte ja 6-7 urte, eta baukate neko ikuspegi ezkorra nerabezaroaren inguruan, baina bestetik, oso garai divertigarria izaten ari da beraientzako, lehenengo lagunen arteko harremana askoz ere estuagoa bihurtzen da orain, lehenengo parrandak, lehenengo maitasun istorioak eta deskubritzen dituzte istorio gauza berri asko, eta nik uste horrekin ere pozik daudela, ez, bizitzen ari den garai honekin, baina bestetik ikusten dute horrek ere sortzen dituen beldurrak eta kezkak eta bar, eta da bi mundu horiek, ez, zerbait berria, zerbait positibo bezala, baina bestetik ere arriskuak eta alderdi txarrak ere ikusten dituzte. Claro, hori ere, horri buruz hitz egin nahi nuen. Imaginatzen dut, 16-17 urterekin dagoeneko ikusten dute munduan zer gertatzen ari den, eta zure ustez, gaur egungo nerabentzat zer da zailena? Eske baukate hor, ez dakit, baukate hor bomba bat buru barruan, gai pila bat sortzen zaie berria, ez, esaten dute, ez, beraiek ikuskizunean, nola aurrak direnean ematen du dena egonkorra dela, dena bakite zer den egunero egingo dutena, baukate norbait beraien gantik keskatzen dena, eta batean deskubritzen dute beraiek direla orain bere buruaren jabe, eta hartzen dute independentzia hori, eta batean ikusten dute, zapaltzen duten lur hori ez dagoela hain sendotua, ez? Ez dela hain egonkorra. Eta baita ere deskubritzen dute mundua zabala dela, gatazka daudela inguruan, beraien artean ere gatazkak, eta kudeatzen ikasi behar dute hori guztiare bai, zen hori ere berria da, eta ez dakit esaten gauza konkretu bat daukaten baizik, eta nik uste dela gauza pila baten batuketa. Utziko dugu ikuslea jundadila ikustera ikuskizuna eta atera ditzala bere konklusioak. Musikalari buruz hitz egiten, hainbat gai lantzen dira, horietatik esan dezu adibidez mugikorra edo sare sozialak lantzen direla.
musikalean bertan, zein da hartzen duen lekua sare sozialek nerabezaro honetan? Bueno, pues hainbat lekutan, hainbat momentutan agertzen dira, ez? Adibidez bago estena batean non inseguritateei buruz hitz egiten da, eta hori ikusten da nola sare sozialek eragiten duten inseguridade horiek, ez? Sare sozialetatik jasotzen duzun guztia da polita, da zoragarria, da zoriontasuna, da... Eta, karo, konparatzen duzu zure realitatearekin, zure bizitzarekin, eta horrek sortzen dizu, jo, ni ez naiz horren ona, ni ez naiz, ez nago honetarako prest. Orduan, gosketx bat horren inguruan. Eta bestetik, badago baita ere aipamen bat, nola sare sozialek, saiatzen dira eramaten gure burua, gure ideologia nolabait leku batzuetara, pues agian, ez direna bereziki positiboak, ez? Ikusten du hor nola eskuin muturreko mugimenduak nola ari diren mugitzen baita ere sare sozialen bitartez, eta nola, pues bueno, pues ari diren olako mezu estremistak eta razistak eta bar hortikan zabaltzen, ez? Zuk aipatuta baita ere, lagunak eta lagunekin dituzten harremanak estutu egiten dira. Ze garrantzi dute musikalean harreman horiek? Bueno, harreman horiek pues, normalean eta 90% batean gauza positiboa dira, ez? Azkenean lagun berriak egitea, beraiekin harremantzea eta konfiantza hori hartzea, pues, bereitzako ere gauza positiboa da. Bihurtzen da batean beraien bizitzaren erdigunea, ez? Igual haurtzaroan familia da zure erdigunea eta familiarekin egiten dituzu zure jarduera guztiak, aisialdikoak, baina batean erabezaroan pues, familia albo batean gelditzen da nolabait zure aisialdian eta bilakatzen dira zure aisialdi garrantzitsuena. Baina bestetik ere jorratzen ditugu pues, erlazioen artean nola ematen diren pues, erlazio ez egokiak ere pues, beraien artean, eta bueno, pues, erlazio toksikoak ere lantzen ditugu hortik, kuadrillen eragina pues, agian baita ere kontsumoen kontuarekin, ez? Pues, segun eta ze dinamika dagoen zure lagun kuadrillan, pues, igual sartzen zara konsumoen mundu horretan erresago, eta bueno, arazoak izan aldituzu. Orain, aipatu dituzu hainbat gai oso interesgarriak iruditzen zaizkidanak, 16-17 urteko gazte batzuen musikal batean lantzea, nola landu dituzue gain delikatuak izan daitezkeenak, inseguridadeak, beldurrak, konsumoak, harreman toksikoak, gauza horiek nola lantzen dira nerabe batzuekin eta gero musikal batean, nola azaleratzen dira? Bai, galdera interesgarria zen egia esan da sortze prozesuaren erdia, praktikamente, izan da asko hitz egitea, asko eztabaidatzea, bakoitzak bere bizipenak kontatzea, askotan agian ez dira ausartzen beraien bizipen pertsonalei buruz hitz egitea, baina bai lagunek edo inguruko pertsonek izan dituztenak, eta bueno, pues, horrela sortu dira hainbat historio, ez? Gainera nik eskatu nien sketch horiek taldeka jarri nituen, eta eskatu nien erabiltzea batez ere hizkuntza simbolikoak, ez? Ez izatea errealitatearen irudikapen bat, ez izatea pues, instituto batean gaude, edo bajeran gaude, edo kuadrillen artean, baizik eta elementu simbolikoen bitartez, soken bitartez, adibidez, harremanen estena soken bitartez irudikatzen dute, nola bikote bat bien arteko erlazioa soka batekin irudikatzen dugu, horietako bat erabat lotuta gelditzen da, ezin askatu, familia dago tirakalde batetik, bere bikotea bestetik, eta bera hor erdian, azkenean gero arduren estena bat ere pues, pilota batzuekin irudikatzen dugu, da hor umorea erabiltzen dugu batez ere, ez? Nola hartzen dituzte dira hiru kasu, ez? Etxean bakarrik gelditzen den nerabe bat, medikuaren gana doan beste bat, hasiera batean nahi du bakarrik joan, baina amarekin joaten da, baina amari ez dio uzten hitz egiten, orduan amak entzuten du entzun behar ez dituen gauza asko, eta hirugarrena da, pues,
ardura pila bat hartzen dituen, ez? Ikasi behar du, musika eskolara joan, lagunekin egon nahi du, eta pues, bueno, pues, irudikatzen dugu pilota batzuekin, pilotatxo horiek nolabait beraien ardura dira, eta dabiltza ezin hori kudeatu, ez? Pilotak mantentzen, saiatzen dira mantentzen, baina gero eta pilota gehiago mantendu behar dituzte, erortzen zaizkie, ezin dute, bueno, zimaz. Erabiltzen dugun hizkuntza saiatu gara pizkat elementu horien bitartez modu simbolikoan adierazten, ez? Ados, ikusten dut musikal hau ez dela edonolakoa badoela ideia asko eta oso landua dagoela. Sortze prozesua, hasieran zuk esan duzu baita ere proposatu zeniela nerabezaroaren inguruko hitz batzuk ekartzeko. Beste guztia, musikal guztia, nola sortu da? Zein izan da prozesu hori, nork ekartzen ditu ideiak, nork lantzen ditu, edo gidoia, edo nola sortzen da? Bueno, pues esan bezala, taldeka jartzen ditut, bakoitzak jorratzen du, talde bakoitzak jorratzen dugu pues gai horietako bat, sketch horietako bat, eta beraiek botatzen dituzte pues, ideia ezberdinak, gaude hor gu irakasle taldea pues, egiten dituzten ekarpen horiek pues, nolabait beste ikuspegi batekin ikusten edo proposamenak egiten, baina orokorrean izan dira beraiek proposamenak ekarri dituztenak eta ideiak, ez? Egiten dira improvisazio eszena asko, pues, hartu ezagun soka hauek eta nola irudikatuko zenukete egoera hau, soken bitartez, eta bueno, pues, horrela klasean, ez, improvisazio ariketen bitartez ere sortzen dira horrelako ideiak. Gero, atal bakoitzean gutxienez eskatu nien ere numero musikal eta dantza numero bat egotea, eta hori ere pues, aukeratu behar zuten ze musika nahi zuten, egin behar dute horren moldaketa, musika zuzenean jotzen da, beraz ensaiatu behar da bai musika tresnekin, bai abesbatzarekin, azkenean berrogeita bi ikaslek parte hartzen dute ikuskizunean, orduan denetarik egin behar dute. Orduan, prozesua izaten da hori, lehendabizi sortze prozesua, ideiak gidoi moduko bat edo laburpen moduko bat egitea, esketxaren egitura nolabait egokitzeko, gero hasten dira ja musika eta dantzak prestatzen eta koreografiak sortzen eta bar, bestetik paraleloki ari gara eszenografiako elementuak prestatzen, hor plastika gelan, eta azkenik, pues, azten garaia interpretazio kontuekin, antzezpenarekin. Eta batzen dugu, azkeneko bi asteetan batzen ditugu elementu guztiak eta osatzen dugu puzlea. Zer izan da prozesu guzti honetan ikasleentzako gauzarik zailena? Bueno, nik uste ohartzea honen atzean dagoen lana, ez? Pues, beraietako askok ikusi izan dituzte aurreko urtetako musikalak, beraiek ikusten dute eszenatokiaren barruan gertatzen dena, ikusten dute emaitza, eta agian ez dira ohartzen horren atzean dagoen lan guztia, ez? Eszenatokiaren atzean dagoen mugimendua eta aldaketak eta bar, ezin dute, imaginatu, ikuskizunaren erdia da. Jarriko bagenitu kamera batzuk hor eszenatokitik kanpo alboetan, izango zen batzutan inkluso eszenatokikoa, baina askoz ere interesgarriagoa, ez? Bueno, pues, arropa aldaketak, eszenografia aldaketak, mikrofonoak eramaten ditugu hor entzuteko. Bai abestiak, bai elkarrizketak, pues hori guztia azkenean dira 42 ikaslek, baina ditugu 10 mikrofonoz ditugu gehiago, orduan aldaketa pila bat dago tartean. Aurreko egunetan pues, entsegu orokor batek ze suposatzen duen, entsegu orokor bat da publikoaren aurrean egongo bagina bezala. Orduan hor arazo asko sortzen dira, jakin behar dituzte konpontzen, zuzeneko emanaldian ere arazoak egongo direlako eta konpontzen jakin beharko dituztelako, ez? Nik uste dela hori, musikal baten atzean dagoen parafernalia guztia esagutzea, hori dela beraiei gehien harritzen diena eta hortaz ikasten dutena. Prozesu guzti honetan eta baita ere apirilean egin zenuten ikuskizunean zehar, gertatu izan zaizu anekdotaren bat, edo gertakari bereziren bat? Pues egia esan da, gertatzen dira gauza asko, ez? Imaginatu dezakezue, pues dira 6 sketch, gehi tarteko mini sketch batzuk lotzen dituztena bata bestearekin, sartu irteera pila bat,
eszenografia aldaketak, pues bueno, askotan gauzaren bat gelditzen da hor eszenatokiaren erdian egon behar etzena, pilotaren bat agertzen da zakin non, zu hartzen du eszena batean, pues, erretzen zaizkio makarroi batzuk, arrautza batzuk pertsonei bati, pues, bueno, daukagu hor efektu berezi bat kea ateratzen dena, baina, bueno, gelditu zen plastikozko pilota bat hor lapikoaren barruan, eta hasi zen erre usaiarekin, eta, ba, bueno, pues, olako gauza pila daude, bai, gauza txiki asko, horlaz da gauza haundirik gertatu, zeren gutxi gora bera daukagu dena kontrolatua, baina egia da, espero ez ditugun gauzak ez, agertzean horbait ez dagokion arroparekin, edo gelditzea eszenatokiaren erdian elementu bat norbaitek eraman behar dituena, gauza horiek gertatzen dira, eta gainera polita da zen horrek ematen zu gero hitz egiteko eta kontatzeko aukera. Oholtzara igo baino lehen, urduri egoten dira edo momentu horretarako ja dagoeneko konfiantza dute eta badakite ondo ingo dutela? Ez, urduritasun handia dago, negarrak daude, besarkada pila bat, ikusten dira bereien artean. Normalean, gainera, ez daukagu aukera oholtza profesional batean egiteko, ez baldin badaia emanaldiaren egunean, ez? Eta emanaldiaren egunean daukagu, pues, adibidez aurten, ordu bat lehenago, pare bat ordu lehenago daukagu lehenengo entsaio bat egiteko ja espazio horretan, ez? Eta hasieran, pues, baina baitzen da, ensaio horretan ez daudela oso seguru, ikusten dute, pues, espero zuten agian argi gehiago egotea beraiek aldatzen diren lekuan edo inguru horretan, eta ikusten dute iluntasuna dagola, jende asko dagola inguruan, teknikariak daude, soinuarekin ere, pues, ez da berdina bestea zure ikastetxeko gelan, eta hor entzuten duzu primeran, edo lako espazio batean, non aldatzen da erabat akustika. Baina, bueno, gero emanaldiaren momentuan ja publikoarekin, normalean urduritasun hori energia positiboan bihurtzen da, eta ikuskizunak gora egiten du askotan, pues ikusten dutelako ikuskizuna aurrera doala, publikoa disfrutatzen dagoela, eta emaitza polita izaten ari dela. Orduan, normalean hori urduritasun asko dago, baina hola emozio handiare bai, eta batez ere amaitzen denean eta ikusten dutenean ikuskizuna ongi joan dela eta publikoa sopozik gelditu dela eta txaloekin eta bat, pues bueno, hor emozio handia goten da eta besarkada asko eta vamos, intensidade handia. Nerabezaroek, alaitzeko ikaslek, ze mezu bidali nahi dute musikal honekin? Bueno, azkeneko numeroan esaten duten, azkenean, bueno, beraiek bizitzen ari diren fase hau oso polita dela, ikusten da kanpotik batez ere helduen partetik, ez dakit, hori esaten diet gainera berei, oso fama txarra daukaten nerabeek gaur egun, bueno, beti izan dute, ez, nerabeak dira, nire laguni esaten didanean, nik egiten dut lan institutu batean, 16, 17 urteko, 18 urteko gaztetxoekin, eta esatiete du, ze meritua daukazuen, bueno, pues ez da meritua, da oso garai intensoa, oso polita, oso anitza, zeren denetarik dago, eta bueno, nik uste bidaltzen duten mezua da hori, ez? Bueno, denok pasa dugun prozesu bat dela, beraiek horretan daudela, ulertu bat zaiela pasatzen ari diren hori guztia, ez? Dira gauza asko, dira kudeatu beharreko egoera berri asko bereietzako, eta, bueno, pues, ulertu behar dugula, beraiek horrelakoa direla, pasako zaiela, nosbait, eta heldutasunerako bidea hortik doala, ez? Aur batetik heldu bat izatera, pues, hortik pasa behar direla, eta ulertu behar dela, eta jazta. Zer ikasi dezakete, bertaratzen diren helduek edo beraien gurasoek agian? Bueno, pues, hori izaten da, beraiek bere seme-alaben erabezara bizitzen ari diren egoeraren arabera. Egon dira ikasle batzuk, etorri direna, esken, bagoztena bat, egiten dugu lako lehiaketa bat, telebista lehiaketa. Egiten dut spoilers, ja sarrerarik ez dira gelditzen, orduan zaila izango da. Zaila izango da, hemen orain ikustera joan nahi duenak sarrera bat lortzea. Baina, bueno,
Bago estena bat oso polita dela telebista lehiaketa bat, non familia bakoitzari egokitzen zaio, osea, hiru parte hartzaile daude eta bakoitzari zozketaz tokatzen zaio familia bat. Batek asko laguntzen dio, beste batek helduta hola esku burdinekin eta familian artean ere mobidak dituzte, ez diote parte hartzen uzten, hirugarrenari lotzen diote kateekin, zailtasunak dituzte eta gero familiak ez du laguntzen, bueno. Eta bai familia batzuk ikasleen gana joan eta galdetu, oie, sentitzen zara zu horrela zaudea gurekin, ez dizugula usten aurrera egiten eta molestatzen dizugu edo traba bat gara zuretzako, eta pizkat hausnarketa familia askotan egon izan da. Ados, orduan mugitzen du, hor zerbait mugitzen du. Bai, zati dizute, familiaren arabera, nik publikoan artean emozio ezberdinak ikusi nituen, farra asko egiten da, zen elementu komikoak daude, oso garai komikoa da. Komikotasunerako aukera asko ematen ditu nerabezaroak, baina bitu ere momentu gogorrak eta familia batzuentzako ikustean zenolako eragina duen eta zenolako garrantzia daukan familiak nerabe horren garapenean ohartzen dira gian beraiek izan daitezkeela nolabaiteko arazo ere bai. Bukatzeko, Ismael, pare bat galdera botako izkizut. Zergatik, ez daude sarrerai dagoeneko, baino erosi dituzten horiek, sarrerak erosi dituzten horiek zergatik egin dute ondo, erosten sarrera? Bueno, nik uste divertituko direla, osea, ongi egin dute zen egongo dira ratu bat gai serio baten inguruan, zen nerabezarioa gai serioa da, baina horren inguruan nerabeek zer esaten duten ikusten eta beraien ikuspuntua nolabait bere lagunei, bere familiai irakasten, irakusten. Esan dudana, egongo da momentu komikoak, egongo dira beste batzuk tragikoagoak, azkenean nerabezaroaren gauza guztiak ez, gainera saiatzen dira sentimenduen bitartez kontatzen nola bizitzen ari diren beraiek barrutik modu simbolikoan hori adierazten, ez? Eta nik uste aurkituko dutena izango dela, hori, nerabezaroa, batzuei ekarriko die gogora, beraien nerabezaroa bila pasa baldin badute, zer suposatu duen, beste batzuentzako izango da ikustea, hau da bizitzen ari naizena, hau da gertatzen ari zaidana, edo etxean seme-alabak baldin baditu nerabeak, nik uste baliogarria zen daiteke baita ere pizkatu ulertzeko, ez? Beraien barruan dagoen prozesu guztia. Zer du berezi ikuskizun honek? Berezitasuna nik uste hortik doala, ez? Nerabezaroari buruz, nerabeek kontatzen dutela nola ikusten dute barrutik. Eta aukera polita izan da, nik uste gai hau beraiek aukeratu dute, zen, nerabezaroari buruz askotan ikusi ditut hitzaldiak eta bar, baina ez nerabeek esan da, ez? Ez, baizik eta helduek nerabei buruz hitz egiten. Oraingoan dira nerabeak beraien barrukoa kontatzen dutenak. Ados, mi esker Ismael etortzeagatik, ezakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahi duzun. Ez, eskerrik asko zuei aukera hau emateagatik, guretzako oso aste intensoak izaten dira, entxegoekin eta emanaldiekin, eta, gustatzen zaigu baita ere jendea ezagutzea zer egiten den olako ikastetxetan, ez? Askotan gertatzen da zentro publikoetan batez ere, gure bezalakoan, egiten direla lan asko, baina ez daukagu astirik edo ez zaigu bururatzen, hau ezagutzera eraman behar dela, ez? Igual zentro pribatuetan hori landuagoa daukate eta ikusten da gauza pila bat egiten dituztela eta oso ongi daudenak, baina guk ere, gure ikastetxetan gauza pila egiten dira eta askotan ingurukoak bakarrik enteratzen dira eta ez dakigu hori nolabait zabaltzen. Orduan, zuei esker, nik uste ikusten da baitare ikastetxe publikoetan gauza asko egiten dira eta oso interesgarriak. Animo aste osoko lanarekin eta animo baita ere asteburuan emanaldiarekin, mi esker etortzeagatik eta hurrengo arte, Ismael. Eskerrik asko zuei, aio. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako?
Benetan? Bai, bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur, giroa ezegonkorragoa izango da ipar partean. Goizean, mendebaldeko haizearekin kostaldean eta inguruko bailaretan tarteka zaparradak botako ditu. Eta gainerako lekuetan giroa lasaiagoa izango da. Eguerdian, haizea ipar mendebaldera aldatuko da, eta hodeiak ugaritu eta zaparradak kostaldetik barnealdera zabalduz joango dira. Zaparradak modu irregularrean egingo ditu eta iluntzerako atertu egingo du. Temperatura maksimoetan gora bera handirik ez da espero eta 15 gradu ingurukoak izango dira. Ostegunean, ostarte politak irekiko dira eta temperaturak gora egingo du. Arratsaldean giroa ezegonkortu egingo da. Goizean, oro har, giroa atsegina eta argia izango da. Barnealdeko bailara batzuetan egunsentiko behe-lainoari kostako zaio desegitea. Arratsaldean, berriz, giroa ezegonkortu egingo da. Bero hodeiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta kantauri isurialdean eguerdirako eki-ipar-ekialdera aldatuko da. Temperatura maksimoak igo egingo dira eta 18-22 gradu artekoak izango dira. Kaixo eta ongi etorri gurera, Patxo, zer moduz? Oso ondo, mila esker, zuek zer moduz, ondo. Ongi, kostatuz dugu azte elkarrizketa, baina hemen gaude dagoeneko. Hitza emango dizut orain, aurkeztera zatozen antzerkiari buruz, antzeslanari buruz hitz egitera, Aigure Joaneteak izenekoa, beraz hitza emango dizut eta konta iguzu zerren inguruan hitz egiten duen edo zer den antzeslan hau? Bueno, antzeslana dela ja esatea, bada gauza bat, azken finean, bai, antzeslana da, antzeslaneko, zen edute, mixtoa, badauka zerbait performanceetik, badauka zerbait antzerkitik, badauka zerbait musika jaialditik, badauka zerbait poesia errezitalditik, badauzka osai asko, taula gainean ni nago gauzak esaten, testuak esaten, bi musikarien laguntzarekin, bueno, 3 gara kasu honetan musikoak, ni pixka bat bigarren planoa, baina ere musika jotzen dut. Azken finean, Mikel Laboaren kanten berrikusketa bada, berrirakurketa bat, Mikelen kantak ezagutu nituenetik 40 urte pasa dira, denbora asko pasatu da, bai munduan, bai gizartean, bai Euskal Herrian eta bai nire ganez. Mundua asko aldatu da, Euskal Herria asko aldatu da, eta ni ere asko aldatu naiz tarte honetan. Eta orduan horregatik berrirakurketarena, kanta horiek guztiz eraberritzen ditut, Mikel Laboarekiko guztizko errespetuarekin, jakina eta miresmenarekin, nola ez. Baina, bueno, kantak irauli egiten ditut, bai musika, bueno, kasu honetan nik ez dut irauli, Adrián García de los Ojos musikariak egin du bir moldaketa, bera jotzen du nirekin batera eta Baider Lopezekin batera. Eta testuak nik berridatzi ditut, guztiz galtzerdi bati buelta ematea bezala, kanta horiek nire modura ekarri, ez? Nolabaiteko ironiarekin, nolabaiteko epaiketarekin, hau da, nire buruarekin, ez naiz batere, kasunetan ez naiz batere kupidagarria, kupidarik gabe leporatzen dizkiot nire buruari ikusten ditudan auleziak, ikusten ditudan kontraesanak, eta barez. Azken finean, nik kanta horiek ezagutu nituenean, 20 urte eskaz nituenean, heroi bat nintzela uste nuen, Euskal Herria heroikoa zela uste nuen,
Gaur denbora hori pasata da, konturatzen ni ez naizela heroi bat, Euskal Herria, bueno, badaukala aurpegi asko eta, en fin, eta guzti horren bueltan, jaialdi musikal poetiko bat egiten du. Oker ez banago, izena bera ere, ikuskizunaren izena, Mikel Laboaren kantu batetik dator. Zergatik kantu hori eta zergatik izen hori? Bueno, a ber, kanta hori dago, azken finean 13 kanta daude, 13 kanten kanta erabili ditugu gure ikuspuntu berria emateko, ez, haietako bat, letania famatua, eta gure joaneteak kanta horretan, bueno, esate baterako, kanta horretan adibide bat ipintzearen, ez, txikora bera zer. Hartzek, testua hartzerena zen, hartzek egiten zuen nola baiteko parodio, sarkasmoa edo ironia, orduko demagun handikiekiko, ez da? Gaur egun, edo garai hartan, txistera eta puruarekin imaginatzen genituen, ez? Karikatura bat eginda, ez? Bankeruak, politikoak, poterean zeudenak, ez? Eta horiek bortizki kritikatzen ditu, eta kanta horretan esaten da gizartearen faio guztiak eta gizartea gaizki ibiltzearen arrazoi nagusia handiki hoien poterea eta handiki hoien bereko egoismoa eta hori dela, ez? Nik nire kantan, bueno, ez dut bukatzen horiek nola baiteko ardura dutenik, baina kasu honetan fokoa jartzen du niregan, ez? Eta esaten, bueno, neu ere naiz gizartea gaizki ibiltzearen erantzule, eta nik bestela, ez dit, behatzarekin inori seinalatzen, baina ni bestela beste asko ere errudun eta arduradun eta erantzule garela, ez? Gaur egun gizartean hola dagoen, hau da. Jatorrizko kantan kanpoan zegoen arazoa eta kanpoan zegoen etxaia, nik nire kanta horretan esate baterako planteatzen dut agian guregan ere badagoen arazo. Gu ere bagarela munduko injustizien eta munduko pobreziaren eta munduko gatazken erantzule bat nolabait eta erantzun egin beharko genukela, ez? Lanak badu ikuspegi pertsonal bat, ikuspegi kritiko bat baita ere, baina aipatzen duzunagatik umorea ere badu, ironia eta satira. Zer jasotzen du ikusleak gehiago? Zer da ikusleak perzibitzen duen hori, ze estilora dijoa gehiago? Humorera joten da gehiago? Dramara? Nondik doa? Ez dramara ez doa, baina humorea nik ez nuke inolaz ere esango humorea ardatza denik. Badago ironia, baina ironia oso pausatua eta oso sumea esan nahi dut. Ez dagoela inolaz ere barrez egiteko, edo barre algara, edo inolaz ere ez. Dramanik ere ez nuke esango, bueno, dramatiko... Nik uste dut, nik ikuskizun honetan olako biluste bat egiten dut, biluste emozionala eta biluste ideologikoa. Kanta batzuk hildo ideologikoatik doaz, eta beste kanta batzuk oso hildo pertsonaletik doaz. Barne sentimentuak, maitasuna, sexua, hainbat gai jorratzen dira, eta nik hor nire gaur eguneko sentimentua eta gaur eguneko nire jarrera eta nire egoera kontatzen dut. Orduan, nik esango nuke neurri batean ikuskizun intimista badela, batzutan intimista jartzen da, beste batzutan ideologiko eta politikoa jartzen da. Azken finean neure buruari errepaso bat egiten diot eta konbidatzen diot ikusleari ere bere buruaren errepaso bat egiteko nirekin batera. Zaila egin zaizu biluztea?
Bueno, a ber, egia da normalean antzeslan bat egiten duzunean, nik gainera aktorea izatiaz gain dramaturgoa naiz, nire testu gehienak neuk idatziak dira. Eta nolabait ere testu bat idazten duzunean zure partetik, zure burutik zerbait jartzen duzu. Nahi eta nahi ez. Hor historio bat kontatzen duzunean, beste pertsonaiekin kontatzen baduzu ere, azken finean zuri buruz hitz egiten ari zara. Zure kezkei buruz, zure pentsamentuari buruz, zu nolako azaren islatzen da antzeslan batean. Baina beti dago bitartekari bat, hau da, pertsonajeak, narrazio bat, trama bat, fikzioa dena, ez? Kaso honetan, eta nire bizitzan gutxienez, nire karreran lehenengo aldiz, bitarteko hoiek kendu ditut, jantzi hoiek, mozor hoiek kendu ditut, eta taula gainean, kaso honetan agertzen naiz ni neu, eta agertzen naiz ni neu, neuri gertatzen zaizkidan gauzai zuzenean kontatzeko inolako filtrorik gabe, ez? Eta bai, neurri batean gogorra da, baina beste batean nahiko katartikoa da. Nik testua hau idatzi nuenean, nik uste dut behar hori sentitzen duela, kanporatzeko, azaltzeko behar hori sentitzen duela, eta hori guztia idatzi nuen. Eta hori guztia, kontatzen duan guztia egia bada ere, nik izango dut testua idatzi nuenetik 2 urte edo pasatu dira, eta ni neu ere orain ja ere aldatu naiz, eta esango nuke behar bada ez nukela gaur egun idatzi nuen guztia idatziko, edo ez nukeela idatzi nuen moduan idatziko, behar bada beste modu batean idatziko nituzkein bat gauza, baina hala eta guztiz ere, guztiz egiazkoak dira, eta guztiz benetakoak. Naiz eta nire izango nuke, bueno, krisialdi garai batean idatzi nuela, nahiko horregatik esan dut lehenago, idazteko edo hori kontatzeko beharra sentitzen nuela, azkenean barrenak askatzeko beharra eta gogoa sentitzen nuelako, eta barrenak ustu nituen modu horretan, ez? Eta lehenago esan bezala, behar bada gaur egun, beste modu batera idatziko banituen ere, erabat benetakoak eta erabat zintzoak dira hor egiten dituen adierazpenak. Aipatu duzu baita ere, gonbidatzen dezula ikuslea biluztera, hasieran. Esango zenuke... Bueno, biluztera bere intimidadean. Bai, noski. Zain dute pentsatzera haiek ere, ez biluztu ni bakarrik biluzten naiz, baina konbidatzen ditut publikoari bidaia nirekin batera egiteko eta nirek tokian jartzeko. Eta ez da, seguraz, bueno, benaulaldi kontuak dira, ez behar bada, 20 urteko eta 10 urteko gazte batek beste modu batera biziko du esperientzia hau, ez? Baina gutxi gora bera laboaren belaunaldikoa garenok, eta hori oso franja zabala da, mundu hori ezagutu dutenak garai batean eta gaur egun denbora pasatu baldin bada, nik uste guztiok identifikatzeko nahiko erreza dela historia hau, eta nire pentsamentu eta nire hausnarketa bardinak ez baditu ere, segurazki antzekoak izango ditu, edo beste batzu, baina hildo beretik segurazki. Eta nik uste dut ariketa hori, ia nahi gabe identifikazio hori sortzen danean, nahi gabe norberak pentsatzen du, bueno, bai, nik ere hola sentitzen dut, edo antzeko sentitzen dut, edo nire bidea nahiko antzekoa da neurri batean. Esango zenuke hausnarketa hori egitea edo autoepaiketa hori zuk esaten zenuen bezala egitea geroz eta gehiago kostatzen zaigula? Ez dakit, ez dut mundu guztia ezagutzen, ez dut gizarte guztia ezagutzen, denetarik egongo da, eta nik ez dut uste hau, nik ez nuke esango, lehenago gehiagotan egiten ziren honelako azterketak eta gaur egun. Nik uste dut hori ez dela belaunaldien kontua, bere burura
barrura begiratzen duen jentea egon dago eta egongo da. Eta pertsona arinak egon dira eta Patxo, gure joaneteak, zeintzuk dira gure gizartearen joaneteak gaur egun? Bueno, gure joaneteak Mikel Labor hartzek. Mikel Laboren kanta honetan, nere joaneteak oiukatzen duenean, esaten du, ez zapaldu mesedez min egiten didan toki horretan, ez? Eta esate baterako kanta horretan agertzen naiz ni, eta ni oso solidario naiz, oso kezkatua munduko bidegabekeriekin, eta hainbat gauza kontatzen dira, pixka bat Mikel Laboren kantaren egitura berdina mantenduz, baina iristen da momentu bat, esaten du, zapalduak zapaltzen hasten direnean, munduaren bere partea justiziaz tokatzen zaiena eskatzen diguterian modu honean edo txarrean, hau da, zapaltzaileak zapaltzen hasten direnean, zapalduak. Orduan, oiukatu egingo duzu, nere joanetean, ez? Esan nahi dut, askotan solidarioak garela uste dugu, justuak eta iraultzaren alde gaudela, baina segurazki ez dugu, edo askok ez dakagu, ez gara oso konstiente horrek zenbateraino edo zenbateraino eusteko gauza garen, ez? Hau da, gurea dena kolokan jartzen denean, gure segurtasuna, gure ongizatea, gure bizimodu erosoa kolokan jartzen baldin bada, segurazki zalantzan hasiko gara jartzen gure irmotasuna, eta nik zentzu horretan hori aipatzen dut, esken finean. Ez dakidala zenbateraino konsekuentea izango nintzateken guzti hori kolokan jarriko balitz, eta hori galdetzen diotene publikoari, ikusleari. Zu ere, zenbateraino, enbateko gaizauden, edo zure elkartasuna eta non bukatzen da eta non hasten da zure ondasunen eta zure ongizatearen defentsa, ez. Sorkuntza prozesuari buruz hitz egiten, nola sortzen da horrelako lan bat? Nahiko originala iruditzen zait, horrelako abesti zerrenda baten berrikusketa bat egitea, gainera Mikel Laboarena, ez dela gutxi esatea. Nola hasten da horrelako lan bat eta nola evoluzionatzen du? Bueno, hasten da impulso batekin, lehenago esan dudan moduan, kasu honetan, nik esango nuke Laboa geroago etorri zela. Hasieran nire asmoa zen hori biluzte bat egitea eta gauza abiek horrein aipatzen nahi nintzen, sentimentu horiek nola aldatu nahi zen hori aplazaratzea, ez? Azken finean aldatu nahi zen hori badakit, nire galdera da eta ikuskizunean ez da erantzun garbi bate, baina aldatu nahiz, baina okerrera edo onera edo pizka bat parean geratzen naiz, ez? Hori zen nire hasierako kezka hori, eta gainera batez ere erabili nuen, hori ez dut aipatu, baina erabili nahi nuen gauzak idazteko eta esateko modu barri bat, ingelesez nahiko edatua dagoena gaur egun, nahiko gauza berria, spoken words deitzen dena ingelesez, euskaraz hitzoliko litzate gutxi gora bera hitz esanak edo esaniko hitzak, da bertsolaritzarekin nolabaiteko zerikusia daukan estiloa, errima daukalako, baina raparekin ere zerikusi handia daukan estiloa, azken finean ritmorik, hau da, metrikarik gordetzen ez duelako, zentzu horretan oso librea da, eta bai errezitatua eta bai kantatua izateko oso aproposa da, ez? Nik estilo hori erabiltzen dut, antzeslan honetan, eta geroago bururatu zitzaidan Mikel Laboaren
poemak eta kanta horiek erabiltzea oso egokia zela arrazoi bategatik. Aman komunian daukagun ondare bat delako, gehienok musika eta letra horiek ezagutzen ditut, eta orduan abia puntua hau da. Iragana ja ezagutzen genuen denok, ezagutzen dugu denok, orduan niretzako errezagoa zen iragan hartatik gaur egunera ekartzea materialea, ez? Orduan horregatik hautatu nuen Mikel Laboa. Eta, bueno, egia esan idazten hasi nintzenean, nik ez nekian zertarako izango zen, ez nekien liburu baterako izango zen, ez nekien antzeslan baterako edo musika jaialdi baterako. Bueno, lanean hasi nintzen musikoekin, Adrian García dos Ojos lehenago esan dudan moduan bera izan zen musika egokitu duena, berehala sartu zen ekipora Maider López, biola jolea, eta orduan hirukotea osatzen genuen, nik ikuskizunan eta tromboia jotzen dut, eta baita ere sartu zen lantaldean Jokin Oregi, pizka bat zuzendaritza eszenikoa, alde estetikoa eta alde eszenografikoa ere jorratzeko ez. Prozesu guzti honetan, imaginatzen dut, egon direla proba batzuk ez direnak sartu azkenean ikuskizunean, bueno, ez dakit imaginatzen dut, ez dakit horrela den, baina horrelakoetan, zuk nola esaten duzu, bai, honek funtzionatuko du, hau barrura doa, honek igual ez du funtzionatuko, hau ez da sartuko? Bueno, esango duke nolabaiteko eskarmentua badaukagula ja, urte asko daramagu taula gainean, eta hau ez da zientzia bat, eta ezin da aurrez jakin zerk funtzionatuko duen eta zerk ez, baina bueno, intuzioak badaude. Entsaio prozesuan beti konturatzen zara, hau honek ez du funtzionatuko, edo beti kostatzen du, gauza bat sortu duzunean eta landu duzunean, gogorra izaten da, kentzea, eta baina niretzako, nik esango nuke niretzako geroz eta errezagoa bihurtzen dela kentzea ikuskizunaren onerako baldin bada, ez? Kasu honetan nik ez nuke esango hainbeste kendu dugunik, kendu ditugu gauza batzuk eta gauza berria jarri ere bai, baina batez ere oso importante zenetzat ordena, 13 tema, 13 kanta, 13 atal zeuden eta ritmoari begiratuta oso importantea zen zelan hasi eta zelan bukatu, ez. Kurioski, askotan gertatzen da gauza bat estrenatu eta gero, zer orduan testa benetakoa da, publikoarekin egiten da. Eta askotan gertatzen da gauza batzuk berriro ere kendu edo jartzea, ez. Kurioski kasu honetan estrenatu genuenetik ez dugu zer aldatu. Nahiko egitura, nik uste dut entsaio prozesua nahiko trinkoa izan zela eta nik uste dut hor nahiko ondo zehaztuta geratu zen materialea eta, bueno, praktikarekin ez zaigu suertatu asko aldatu behar, ez? Ikuskizun honek, zer bilatzen du ikuslearengan? Bueno, niri asko gustatzen zait alde batetik publikoa harritzea, hau da, espero ez duen zerbait jasotzea, eta kaso honetan nik uste dut baldintza hori nahiko errespetetzen dela, azken finean ez da bakarrik nik edo guk gure konpainian estilo hau oso gutxitan edo orain arte inoiz ez dugulako eskaini. Baita ere esango nuke Euskal Herriko panoraman horrelako ikuskizunak ez daudela, eta orduan zentzu horretan. Bueno, nolabaiteko harritze hori, nik uste dut ondo dagoela, harritzea, unkitzea, bigarren kasu honetan, ez? Beste antzeslan bat izango belitz, esango nuke baita ere, divertitzea,
barre egitea, edo, baina, bueno, kasu honetan ez nuke, nik esango nuke unkitzea, eta hirugarren zera bat, sentiaraztea eta pentsaraztea zer bat. Horrelako lan batek, batez ere zuzenean egiteko lan batek, antzoki batean, zer dauka telebistan ikusi ezakegun zerbaitek ez daukana? Bueno, fikzioak, antzerkiak eskaintzen duena, ez ikuskizun honek soilik, baizik eta guztiok ez, presentzia, ez? Hau da, gizatasuna. Gizon emakumeak eserita eta gizon emakumeak taulan komunikatzen, ez? Zuzenean eta gainera ikuskizun errepika ezin bat ikusten. Hau da, segurazki antzeslan bat egin dezakezu dozenak aldiz, baina antzeslan bakoitza desberdina da, badauka bere nortasuna, bere ADN-a dauka, ez? Eta toki batean antzeslana ikusi baduzu, ez da gauza bera beste toki batean ikusten baduzu, arrazoi askorengatik, tokiagatik, publikoaren giroagatik, aktoren une hartako aldarteagatik, hori bapatekotasuna, jarrera presentzial horrek lortzen du antzerkiak eta orogar arte eszenikoek daukaten sarma hori, ez? Telebistak eta plataforma audiovisualek badaukate beren virtuteak eta beren poterea eta baina arte eszenikoek poterea hau daukate eta hori da gure armarik importantena, ez? Aipatu duzu lan hau idatzi zenuela bizpahiru urte atzera junda. Geroztikan zer aldatu da zuregan eta ikuskizun hau egitearekin zer ikasi duzu zure buruaren inguruan? Bueno, lehenago esan dudan moduan, nolabaiteko krisialdi, nolako krisialdi emozional edo krisialdi generazional bat, edo en fin, ez dakit, bolada komplikatua pasa nuen eta orduan idatzi nuen. Orain, bueno, ez nago egoera berdinean eta izango nuke pixka bat orekatuago nagoela honetan eta behar bada horregatik ez nuke idatziko, ez nuke behar bada une honetan garai hartan sentitu nuen gogo hori, ez, barrenak askatzeko gogo hori aldatu da, neure handi batean. Bestela, esan nahi dute hori da, alderdi emozionaletik, alderdi ideologikotik, nik ez dut lehengo duela irurteko pertsona bera naizena horretan ez naizak beste aldatu. Bukatzeko, azkeneko galdera bat botako dizut. Esango zenuke gaur egun gizarteak dituzten joanete hauek sendabideak dituztela? Ez naiz nor horrelako galdera potolo bati erantzuteko, inolaz ere ez. Gauza banintz eta pentsatuko banu gauza naiz dela berehala argiteratu beharko nuke eta azaldu mundu guztiari zein den mundua konpuntzeko klabeak eta keba ez dakat inolako erantzunik horretan. Nik uste dut mundua gutxienez ezagutzen dugu mundua idaz alfabetoa eta hasi zenetik duela 4.000 urte egon dira injustiziak, egon dira egoismoak, egon dira minak eta sufrimenduak. Ez dakit zergatik ez diren egongo hemendik 1000 urtera. Ez dakit zergatik, ez dakit ikusten baduzu. Ez zentzu horretan nik uste dut gizasemeak kondenatuta gaudela
mundu kontraesankor batean bizitzera, momentu batzutan pozik bizi gaitezke, beste batzutan labailduta, batzuk mundu gozo eta eroso batean jaiotzeko segurako aukera eta pagotxa izan dugu, gu geu, ni neu, nik esango loke gure gizarte oroar gure gizartean gehienak, eta beste asko eta asko guztiz egoera gogorrago eta zailagoetan jaio direla eta nire sentipena daukat, eta hori esate baterako hor katatzen dute Izarren Hautsaren nik egindako berrirakurketan, ez? Izarren Hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, baina Izarren Hauts hori, Izarren Hautsaren banaketa ez dala justoa, eta banaketa horretan suertekoa bazara, topatuko dituzu aukerak nahi biziko ez dara lasai edo zer egiteko gai, baina gutxi tokatu bazaizu jai ekin bilatu arren miseria izango duzu zai, ez errai, ez ustrai, ez abai, ez nahi, bidilunak aurkitzen alderrai. Eta hori gertatu da orain arte, eta ez dakitze arrazoi bilatu daitezken positiboegia izango nintzen edo optimistegia behar bada izango hori konpontuko dela, ez? Desberdintasun horiek aldatuko direla nik uste dut. Antzeko jarraituko dugula, sentitzen dut. Batzutan gauzak esan egin behar dira. Mi esker Patxo gure etortzeagatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Nik uste dut gehiagitzen egin dut dela, ja. Hobet nahiago dut jendeak nahi badu, antzeslana ikusi eta antzeslanarekin gozatu. Bertara jungo gara eta bertan ikusiko gara. Hurrengora arte, Patxo. Mila esker. Zuri. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan. Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.